Hanna eta Barberari omenaldia. Mundu guztiko aurren zorion izan diren, marrazki bizidunak sortzen hasi zireneko 50 urte betetzen diren honetan. Hanna eta Joseph Barbera lortu dituzten sari ugarietako bat jasotzen. All right. Okay, Scoob. Get set, get ready, here comes Rough and Ready. They're tough but steady, always rough and ready. Yabba-dabba-doo! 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 We'll have a great old time! Yabba-dabba-doo! Oh, my darling brontosaurus! Here goes! Yabba-dabba-doo! Hey, look out, Fred! Joseph Barberak
Goraintziak eta asmo onak opa dizkie munduko haur guztiei. William Hannak era berean, hainbeste urtetan zehar jarraitzaile izan dituzten adin guztietako haurrak bihotz-bihotzez agurtzen ditu.